Kaixo, Antonio Casado Arrocha naiz eta oraingo honetan Leire Bilbaroekin nago. Kaixo, Leire. Kaixo, Antonio. Ze moduz? Ba, plazera hemen zurekin solasaldi bat edukitzeko eta arteaz, pozik. Hemen Euskararen etxean, Bilbon, eta bueno, niretzat ere oso pozgarria da zurekin bat egitea, Leire. Azken aste hauetan konturatu nintzenean, liburu honetan, Euskal Poema Modernoen antologian, bizilagunak garela konturatu zara? Bai, ze kasualitate bitxia, ez da? Gaina horren atzean badago istorio bat, zergatik garen bizilagun, zuk. Bai, editoriaren arabera, Juanjo Olazagarrek hala dio, bueno, berak sortu duen antologia honetan, hurrenkera egiteko erabili zuen kalkulo bat, poetaren adina kontuan hartuz, baina baita ere noiz argitaratu zuen lehenengo liburua, eta kalkulo zientifiko horren arabera, gu biok, hurrenez hurren gaude amaieran, ez da, ze oso gazteak gara, historia luze honetan. Beraz, belaunaldi poetiko bat konpartitzen dugu. Hori da, eta ez genekien. Ez da txarra, ez da txarra. Bai, bai. Gainera, bueno, nik oso gustora irakurri izan ditut zureak, eta agian hori izan liteke lehenengo galdera, ez da, zuk belaunaldi batean ikusten duzu zure burua, edo ez da aurtengo, ez da gure garaia belaunaldien garaia? Ez dut askotan pentsatu gai horren inguruan. Nik uste dut bai garela komunitate bat, ez? Euskeraz sortzen dugunok gara komunitate bat eta edaten dugu gu baino nagusiagoak direnetik, liburu horretan daude Mirande, Aresti, eta edan dugu batetik, bestetik, liburu horretan daude edade eta adin desberdineko jentea, eta gu baino gazteagoak ere bai. Eta, bueno, nik uste dut denok garela komunitate bat bezala. Gero, denporak igual eta unibertsitateko adituek egingo dituzte zerrenda horiek, baina, bueno, ni pozik komunitate horretakoa izateaz. Bai, baita ni ere. Juanjok aipatzen du leinuaren hitzak kontzeptu hori, ez da? Ba, bai, zuk esan bezala, genealogia baten parte gara, ez da? Baina baita ere, berak aukeratzeko testu hauek, aipatzen du erreferente argia edukitzea, ez da? Badakizu, poesian badago hori lerro argia eta lerro iluna, eta ematen dugu biok lerro argikoak garela, ez da? Baina, bueno, zure poesian sartu aurretik, ze gero hitz egingo dugu komunitateaz, galdera bat daukat. Bota. Eta galdera hori Karmele Jaiok eman dit, berak, bueno, ezagutzen zaitu, zure literatura, badaki itsasoarekin oso lotuta dagoela, bizkaitarra zara. Bai, ondarrotarra. Eta jakin-mina du Karmelek, konfinamendu garai hauetan, itsasoarekiko harreman hori nola bizi izan duzu. Aparte sentitu zara, zure poemetan, presente da, ez da, kresala dario zure poema agintzari. Orduan, itsasoa eta zu, nola izan da azken hilabete hauetan? Bueno, barne honek, konfinamentuak ekarri diguna da, bueno, nire kasuan da pixka poetikoak izan da, nire barne itsasoa arakatzera eta nire barne uretan, igeri egitera, ez? Nik uste dut, konfinamentu hau izan da konfinamentu inposatu bat. Ni berez konfinamentuen alde nago, gustatuko litzaidak eta beti amestu izan dut denbora bat hartzea, norbere, Ondarrun esaten dan bezala barruko kalara begiratzeko, ez? Edo barruko portura begiratzeko, eta aukeratua bada eta hartzeko denbora, irakurtzeko, idazteko, hausnartzeko, hori nik uste dut, sortzaile askoren, ametsa dela. Baina, kasu honetan konfinamentu inposatu bat izan da, zoritxarrez, eta, ez da izan, aukeratua, beraz, burua beste mila, berri, komunikabide eta beste mila distrakziotan geneukan. Orduan, ba, bueno, ezin izan dut Ondarrura joan, noski, eta baina, bueno, esan dezagun, ba, bueno, norbere barne itsasoan igeri apur bat egin dudala, eta, bueno, ba, eduki dudala denbora pixkat, ba, irakurri eta idazteko. Bai, zure poema batean, justu zure burua deskribatzen duzu, zure amaren sabelaren barruan, nolabait, barne itsaso horretan ere bai, ez da oso irudi polita eta oker ez banago honetan dago. Itsasoaz gain, zure poemetan askotan nire ustez gorputzak duen garrantzia nabarmena da, ezta? Hori da beste bidelagunekin partekatzen duzun zerbait da, duela gutxi parte hartu duzu, ba, Lurra eta Dardara izeneko poesia antologia batean. Hori nolabait, nola ikusten duzu, zure territorioa edo ba, agian behar bada nik ikusi dudan zera bat da, baina zure testuetan, zure literaturan gehiago dago. Bai, niri naturala ateratzen zait. Bueno, artean dela literaturan, dela beste esparru batzuetan, emakumea beti izan da objektu, begira den, objektu. Eta, ba, emakumezkoak, ba, kasu honetan idazten, jarri garenean, ba, begirada sujetuari doa eta gainera, ba, parte, ba, nire kasuan eta beste askoren kasuan, ba, gorputzarekin ere, idazten dugu. Bai, antologia desberdin batzuetan, ba, adibidez, ba, Lurra eta Dardara orain, euskaraz orain dela gutxi atera dute, Balea argitaletxean, eta beste hainbatetan ere, ba, igual Euskal Herritik kanpoetan ere, ba, pixkat hori gorputzarekin loturiko, ba, antologietan, ba, bai, egoten gara, ezta? Miren Agurmeabe ere hor egoten da nahiko, presente. Eta bai, ez gara bakarrik, hitza, ez, gorputza ere bagara, eta da pixkat, bietatik, hitz egiteko, modu bat, eta batez ere, ba, hori, objektu izan gabe, ba, sujetu izan, eta begirada, ba, guk erabaki dezagun nun ipintzen dugun, eta gure gorputzez, geuk hitz egin, eta orduan beste, era batera izendatu, eta beste, ba, beste izate bat eman, edo beste enbergadura bat esan. Nik hitz egingo dut nire gorputzaz. Bai, niri, asko interesatzen zait adibidez medikuntza edo zientzia oro har eta poesiaren lotura, arteko lotura, eta gogoratzen naiz zure poema bategaz, ba, nola deskribatzen duzu medikoarekin, ginekologoarekin, duzun edo imajinatzen duzun enkontru bat, ezta? Eta han oso grafikoki, ezta? Ba, deskribatzen da justu hori, begirada vertikala medikutik, beheraino eta pazientearena, horizontalean, ezta? Urriko gau batez, aita eta ama euren logelan. Oraindik ez nire ez beste inoren aita eta ama ez direnean. Gizonak jertsea erantzi du, aulki gainean utziz burua kendu dioten hilotza. Andreak armairuan sartu ditu galtzak eta alkandora. Pertxatik zintzilik beste emakume urkatu bat. Bietako batek ere ez dio komodako ispiluari begiratu. Maindire artera sartu dira, bakoitza bere ohe ertzetik. Mugaren alde biak eta aduana. Hezetasunak hartutako pareta zatia irudimenez margotzen ahalegindu da andrea. Hotzak ditu oinak, kuzkurtu egin da gizonaren sabelpera, beroa da haren aho lurruna. Argiak itzalita, izarak ez dira zuriak. Gorputzak bai, garbiagoak dira. Andreak eguna du nahiago, gizonak gaua. Urriko gau hartan, aita eta ama, oraindik ez nire ez beste inoren aita eta ama ez direnean. Desiratzera behartuta ezkon ohean. Nor bere bazterrean, loak hartzeko zain. 1977ko urriko gau bat. Leire Bilbaoren poema ederra. Egia esan, bueno, bada denbora, Leire Bilbaoren Eskaner poema liburua irakurri nuela, baina hasieratik nere egin nuen liburu horietako bat da, batzuetan gertatzen da, ez? Liburuetan agertzen direnekin, narratiban gertatzen da, poesian, gehiagotan esango nuke, baina bueno, hori oso gauza partikularra da, halako lotura hori, ez? Aurkitzea hor dauden hitzekin, hor esaten direnekin, eta nolabait baita ere horiek esaten dituen horrekin, ez? Eta beti oso presente geratu zait, bereziki liburu horretan, haurtzaroaz, Leire Bilbaok egiten duen ebokazioa, ez? Niretzako, pertsonok, haurtzaroaz adierazten dugunak nolabait, gerora munduan hartzen dugun lekuaren berri ematen baitigu, ez? Eta bueno, pixka bat, kidetasun horretatik. Justu belaunalditik taldera pasa nahiko nuke, zuk iradoki duzun bezala, ezta? Ez, urte batzuetan elkar ikusi dugu, gutxi gora behera urteko sasoi honetan, uztailean, herrixka zoragarri batean, ean, nun Gabriel Arestik, denbora eman zuen. Eta, bueno, zu bizkaitarra zara, zu, pues, niretzat Ea izan zen, oso anomalia bat, esan nuen, batean esan nuen bezala, ezta? Oso egun ederrak horiek. Baina ez dakit anomalia izan ziren, zuretzat badakit zuk, ni, publiko gisa etortzen nintzen, eta baina zuk, parte hartu zenuen, antolaketan, hainbat lagunekin batera, ezta? Batzuetan, ez dakit, EAko, abstinentzia sindromea daukat. Nik ere bai. Nola bizi izan duzu? Bueno, EAkoa marabila bat zen, uste dut oker ez banabil 2004an edo hasi ziren landatarrak, ez naiz ni oso memoria onekoa, baina, Carmelo Landa hasi zen, pixka bat, Gabriel Aresti nola bere azken urteak edo nola bertaran joan zen, erretiratzera, haren omenez, EAko poesia egunak sortzen hasi zen, ez? Eta baita ere, gero eman zion testigua, Mariasun Landari. Herriari emon arnasa taldeak antolatzen zuen, oso gauza ederra zen, ze herritarrak oso inplikatuta zeuden antolakuntzan, ez da bakarrik, aktorea datorrena, Auzolana izan zen. Auzolan, guztiz auzolana izan zen. Eta, poesia, hain literatur genero minoritarioa den poesiak herri oso bat hartzen zuen. Ustez, herritarrak, kanpotik zetozen bisitariak, poesia zaleak gehienak, baina herrian, poesiarekin hurbilpen handirik ez zeuketenak ere inplikatuta zeuden, eta, lortzen zen, asteburu oso bat poesia, non poesia zen protagonista, eta poesiaren inguruan, mugitzen zen, dena. 14 urte edo ia 15 eman zituen oker ez banabil, eta ja komunikabideetan ere presentzia itzela hartu zuen, ez ja denok genekien EAko poesia egunak, erreserbatu uztailaren 2. edo 3. astea EAra joateko, ez da, hainbat, euskal literatur zaleentzat, erreferentzia eta zita bat, eta zita bat zen, eta hor, lan itzela egin zuten herriari emon arnasa taldekoek, Mariasun, Asun bera, aipatuta bereziki, ez da? Eta poesia zen protagonista, baina nire ustez EAko arrakastaren gakoren bat izan da, poesia nola uztartu zuten hainbat, gauzekin, ez da? Antzerkiarekin, musikarekin, pentsamenduarekin, hitzaldiak beti izan ziren, eta herriko bizitzarekin berarekin, ezta? Bai. Zuk horretan ere, ba, eskarmentua daukazu, ze, bueno, poeta gisa aurkeztu zaitut, baina haur eta gazte literaturan ibilbide oparoa daukazu. Eta horretan ohikoagoa da, adibidez, ba, ilustratzaile batekin lan egitea, adibidez Maite Mutuberriarekin lan berri izan duzu, ezta? Orduan, hibridazio hori nola da? Ze askotan idazle askorentzat idaztea da hitzarekin baina ean ikusten zana, nire ustez, da poesiak beste euskarri askotan ibilbidea duela edo bidea duela, ezta? Hori da, zuk ondo esan duzun bezala, errezitalak egiten ziren Eako elizan, egin genuen bat, egiten ziren moilan, ia-ia hondartzan, antzerkiarekin lotzen zen eta hondartzara uretara joaten ziren, plaza hartzen zen, edo baratze edo zelaitxo bat, lekutu egiten zen, ez? Poesia gorpuztu bezala egiten zen eta leku bat hartzen zuen, giroan zegoen. Hainbat antzerki egin ziren, baita zuk esan duzun bezala hitzaldiak eta poesia, ba, nik defendatu nahiko nuke edo defendatzen dut edo sinisten dut, hobeto esan da, poesia ia leku guztietan dagoela, ez? Begiradan dago, dago kontua. Bai, kartel, afixa handietan jartzen ziren aipuak eta herri osoa nolabait apaindu zan poesiaz, hori da, hori da. Eta gero, ba, bueno, aipatu duzu ilustrazioaren kontua. Bueno, ba, haur eta gazte literatura egiten dugunok, bueno, ba, zortea daukagu, ba, liburuek, ba, ilustrazioekin lagunduta doazela, eta orduan, ba, nire kasuan azken aldian Maite Mutuberriarekin egin ditut hainbat liburu, eta bueno, poema liburuak berarekin egin ditut, eta bai nik ulertzen dut irudia bera poesia bezala, ez? Hau da, hitza irudi bihurtzen du. Hitza irudi bihurtzen du eta trantsito horretan dago poesia. Nahikoa da ilustrazio bat eta letrarik gabe horren atzean dagoen guztia ulertzeko. Hor legoke aipatzen duzun hibridazio hori. Eta bueno, badakizu gaur egun irudiek daukaten garrantzia eta orduan begietatik sartzen da eta bueno, aparte horretatik, ba, oso pozik. Bueno, beste gauza bat, amankomunean daukaguna da, poesia liburu bina argitaratu ditugula. Baina uste dut abantaja hartu didazula eta hirugarren bat bidean daukazula. Zerbait aurreratu dezakezu? Ba, buf, urte asko pasatu dira aurreko liburua atera nuenetik, 9. Eskaner. Bai, eta ba, bueno, ia, izan da haurdunaldi bat, ia, ia, ez? 9 urte, ia 9 hilabete, eta bai, liburu hau aspalditik neukan gogoan, oso motela naiz idazten, denbora asko eramaten dit poema liburuak idaztea, hori ere bada gai bat, ez, asko ekarri egin behar ditut, ez dira etortzen bertsotan bezala, hor ez dago etorririk, ekarri egin behar dituzu. Eta ba, urte asko daramatzat liburu hau lantzen, eta bueno, ba, niretzako berezia da, ze, bueno, gai bakar baten inguruan antolatu dut, atal ezberdinak egin ditut, eta ez da izan aurreko liburuak bezala, bueno, nabil poema bat idazten, beste poema bat, beste poema bat, eta bueno, azkenean, ba, norberak bere ahotsa dauka, eta orduan forma hartzen du, eta horrek ere bada lotura, baina hemen ja, buru belarri sartu naiz honetaz, gai honetaz antolatuta, eta denak orden bat eta gorputz bat emateak, ba, eman dit, ba, bueno. Musikan bezala disko kontzeptual bat osatu duzu, Bai, hori da, hori da, hori da, eta leku batetik gainera, egin dut amatasunetik, ez? Emakumetasunetik hitz egin dezakedan bezala, edo beltza izango banintz, ba, belztasunetik idatziko nuen bezala, ba, bueno, ba, ama izan naizenez, ba, amatasunetik idatzi dut. Amatasunaz beste kontu bat izango zen. Leire Bilbao Berriozabetxea Ondarroan jaioa da, 1978an, eta zuzenbide ekonomikoan lizentziatua. Gaztetan bertsolaritzan jarduna da. 1996an Euskal Herriko Eskolarteko bertsolari txapelketa irabazi zuen, eta beste sari batzuk ere jaso zituen. Txapelketa, plaza eta bertso idatziak utzi ondoren ere, gai-jartzaile lanetan aritu izan da. Bertsolaritzan baino bide oparoagoa egin du hala ere literaturan. Hor ere gaztetxo zela hasi zen, literatura lehiaketetan parte hartuz eta sariak irabaziz. 2006garren urtean haur eta gazteentzako liburuak idazteari ekin zion, eta urte horretan kaleratutako Amonak nobioa du eta zer lanarekin ibilbide emankor eta aberatsari hasiera eman zion. Hurrengo urteetan etengabe plazaratu ditu haur eta gazte literaturako idazlanak. Xomorro poemak eta beste piztia batzuk poesia liburuarengatik 2017ko haur eta gazte literaturaren Euskadi saria eman zioten. Gainera, estatuko beste hizkuntzetara ere argitaratu da, Bitxo poemaz, Bitxo poemez eta Betxo poemaz izenburuekin, eta gaztelaniazkoak, Bitxo poemaz, Kiriko saria jaso du. Aipatzekoa da Miren Agurmeaberekin batera itzuli zuela gaztelaniara, eta katalanera eta galegora berriz, Jaume Subiranak eta Isaac Xubinek itzuli diote hurrenez hurren. Pirritx, Porrotx eta Marimototxekin ere aritu da elkarlanean, eta Muxua eta Bizidantza, Katxiporreta 2019, disko liburuak idatzi ditu. Helduentzat bi poesia liburu argitaratu ditu. Lehenik Ezkatak eta Eskaner, berriena amatasunari buruzkoa da. Edonola ere, aitortu duenez, bertsolaritzari zor dio neurri handi batean poesia idaztea. Nonbait, Jon Lopategi joaten zitzaien ikastolara, eta gerora konturatu zen harekin ikasiak zeinen baliagarri gertatu zaizkion haurrentzako poesia idazterako orduan. Errima, erritmoa, metrika. Haren esanean, Lopategiri esker ikasi zuen hitzari balioa ematen, hitza entrenatzen, tradizioa hartu eta berritzen. Eta horretan jarraitzen du gaur egun ere. Eta zure burua ezberdin ikusten duzu haurrentzat edo gazteentzat idazten duzunean edo poesia idazten duzunean? Egia da, nire burua organizatuta neukan, idazten nuen haurrentzat beti, bueno, 2006ra arte narratiban idazten nuen, ipuinak idazten nituen, eta poesia helduentzat. Eta heldu zen momentu bat nire buruari esan niona, venga Leire, nahiz eta erronka bat zen eta errespetu handia ematen zidan, ba, haur edo gaztetxoentzat poemak egitea. Horiek dira bitxo poemak edo zomorro poemak Hori da, bai, xomorro poemak eta pizti poemak. Eta, bueno, ba, bueno, oso esperientzia polita da eta ba, poz asko eman dizkigu, bai. Eta bertsolaritza guztiz alboratuta daukazu edo Bai, nola izan bai. da bidai hori? Ze, zu hortik zatoz, ezta? Xomorro poemetan, ohartu naiz, ze garrantzia izan duen, bertsolaritzak, nire idazte jardunean, ezta? Batez ere, poesia, bueno, ni bertsotan hasi nintzen 12, 13 urterekin Jon Lopategiren eskutik eta entrenatu egiten ginen, hitza entrenatzen genuen. Orduan hartu nuen balioa hitza entrenatzea, ez bakarrik errimak bilatzea, erritmoa, poesian oso garrantzitsua dena, erritmoa edukitzea eta jario bat lortzea, plazaratzea, hori dena. Eta bertsoak orain dela asko utzi nituen, orain dela, ez dakit, 22 urterekin edo utziko nituen. Eta orduan egin nahi nuena zen ikasi nuen guztiarekin hautsi, hau da, niretzat klasikoa zena, errima, erritmoa, neurria, hori hautsi eta aske izan eta zerbait ezberdina egin, ez? Bertsoak ematen ez zidana kasu horretan. Eta horregatik, atera zen, eskatak, ez errima, ez, beste barne erritmoekin, eta bertsoetatik guztiz ezberdina zena. Baina aitortzen dut Xomorro poemekin nire bertsoetako hainbat bide berriro berreskuratuta jorratu ditudala, atera direla, eta hor izan dira, metrika, erritmoa, eta forma klasikoak, ez? Orduan izan da, dantzarekin konparatu daiteke, ze ondo dagoen baleta jakitean, nola, hala moduz baleta egiten jakitea, gero dantza librea egiteko, ez? Orduan, oinarri horrek eman dit aukera metrikarekin jolasteko, errimarekin jolasteko, eta orduan, poema ia-ia abestu daitezkeenak egiteko, eta umeek, belarriarekin ere irakurri ahal izateko, eta horrela ahoz gora errezitatu ahal izateko. Bai. Hori zen, umeentzako poemen, orrialdea bezain importantea da, nire ustez. Eta hirugarren liburu honetan, amatasunaren inguruan sortzen ari zarena, han metrika ere sartu da, edo eutsi egiten diozu eskanerren izandako estiloari? Bai, baditut, ez hainbeste, pare bat poema bai, neurtuak daudena, eta gainera berez, Inkognito berez, moduan jarri bai, dituzu, bai, berez atera zaizkidan, 8, 8, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, bai, pare bat baino ez. Bueno, niri gustatzen zait askatasun hori, ze baliabideak han daude, ezta? Hori da, Eta hori nire da. ustez poesia guztiak forma du. Forma batzuk tradizionalak dira, eta, bueno, Euskal Herrian baditugu batzuk, eta beste batzuk ez dira tradizionalak, baina forma dute. Hori da. Eta batzuetan ematen du bertsolarien eta poeten artean dagoela, ez dakit, eremu banaketa bat, ezta? Zuek han eta gu hemen, ezta? Eta inkurtsioak ez dira ondo ikusten, baina zergatik ez? Bueno, nik maite dut bertsolaritza eta uste dut Euskal Herrian poetek edo poesia idazten dutenek, ez dutela hainbeste fama, igual izan daitekena, Galizia moduan edo beste komunitate batzuetan, hemen bertsolariak daudelako eta hemen bertsolariak benetan oso ondo egiten dutelako, jakin dutelako plazak hartzen, jakin dutelako transmititzen, jakin dutelako herria egiten, horretan ere, bai. eta oso ondo egin dutelako euren bidea, eta batak ez du bestea kentzen, eta batak bestea gehitzen du, eta bizi luzea bientzat. Hala hori. Nik Axel Luzarragarentzat badaukat zerbait. Badakit gero berarekin hitz egingo duzula, eta, bueno, euskal literatura ez da Euskal Herrira bakarrik mugatzen, bidaiatu egiten du, munduan zehar aurki ditzazkegu beren arrastoak, baita Islandian edo Ameriketan ere. Orduan, bera, Txilen egonda, jakinda, nire galdera berarentzat da, Txiletik zer ekarri duen, ea hemen ezagutzen ez dugun idazle bat edo artista bat gomendatzerik duen. Ze, bueno, Txilek badu tradizio aberatsa eta poeta bikainak, beraz, a ber. Pozarren galdetuko diot zure partez, Axeli ea Txileko ze idazle ekartzen digun, holan erreferentzi bat irakurtzeko edo deskubritzeko. Mila esker, plazer bat izan da Antoniorekin egotea eta laster batean Axel Luzarragarekin solasaldia izango dugu.